Orain ikusiko dugu Googleko fitxategien seguritate kopia nola egin. Horretarako, lehenengo joango bera ona, hemen leihoaren goiko eskuineko aldera, klik egin, eta nire kontua estekaren gainean klik egingo dugu berriz. Nire kontuan, erdikaldean dugu informazio pertsonala eta pribatutasuna. Eta horren azpian aurki dezakegu kontrolatu zure edukia esteka. Klik egin, eta hemen eskaintzen digu gure datuak deskargatzea. Klik egingo dugu sortu artxiboa estekaren gainean, eta hemen galdetzen digu hautatu sartu nahi dituzun datuak. Hemen eskaintzen digu zatea zein aplikazioetan ditugun datuak nahi ditugun sartu seguritate kopia horretan. Orain honetan bakarrik sartuko ditugu Drivekoak. Orduan horretarako lehenengo ez dugu bat ere hautatuko, eta ondoren Drivekoak hautatuko ditugu. Balio lehenetxea da fitxate guztiak eta karpeta guztiak kopia horretan sartzea. Baina nahiko bagenu bakarrik parte bat sartzea, edo zein arrazoiarengatik, bigarren aukera honen bitartez egingo genuke fitxate eta karpeten aukeraketa. Googletik deskargatzean formatoa ere ez da izango, ez du maintenduko Googleko formatoa. Eta adibidez, testo dokumentuen kasuan, hauetako bat aukeratu beharko dugu. Edo Word, edo lako formato ireki bat, testu arrunta, eta bar. Beraz, behin aukeratuta zeintzuk nahi ditugun eta nola deskargatu nahi ditugun, bera joango gara, eta hurrengoa gainean klik egingo dugu. Orain, deskargatuko duen fitxategi horren formatoa zein dan eta nola jaso nahi dugun esan behar diogu. Normalean, utziko diogu dagoen bezala fitxategi mota, izango da fitxategi konprimitu bat. Normalean, fitxategi batean egongo da, baina oso handia baldin bada, hau da, 2 giga, baina handiagoa baldin bada, kasu horretan zatitu egingo du. Eta gero bidalketa metodoa. Bidaltzeko lehenengo metodoa da, bidali deskargatzeko esteka posta elektronikoz. Orduan, hori aukeratuko bagenu, behin kopia eginda, gure posta elektronikoan jasoko genuke mezu bat, hori esteka batekin, eta horri esker deskargatu ahal izango genuke fitxategi hori. Baina badira bestelako metodoak ere, adibidez, Driven gorde fitxategi hori, gero deskargatu ahal izango duguna nahi dugun tokitik, gehitu Dropboxeko kontu batera, gehitu OneDriveko kontu batera, hor badaude aukera ezberdinak. Orain honetan hartuko dugu lehenengo hau. Eta klik egingo dugu sortu artxiboa gainean. Orain hasiko da prestatzen. Kasu honetan laburra da, artxibo gutxi daudelako kontu honetan. Baina hainbat kasuetan, desente gehiago izango dira, sistemak beharko du denbora artxibo hori sortzeko, eta kasu horretan itxi dezakegu kontua, itzali dezakegu ordenagailua, eta prest dagoenean jasoko dugu gure posta ontzian, posta elektroniko bat adieraziz artxiboa prest dagoela. Tankera honetako artxibo bat. Eta hemen honen gainean klik eginez deskargatu ahal izango dugu.